txikitsua da, eta gainera moldatu inbardara pizkatxo bat kombinaketa errazak egiten sukaldatzerakoan, eta gero nasketa hori ondo ateratzea, baina gero, ideiak pilo dituzu, baina sukalde txiki horretan ezin dugu. Baina kudeatu inbiar da lekuakin, eta guk hori gazko gertatzea, guk gero nahi anaiak eta beti izaten dinanik jatetzen, zebatik ez tezu hau jartzen, nik errez izate, eta obradoretikan. Baina izate, Joseba, hori aldi hauin, baina gero abuztuan hemen lareun tipo daudenean barian da, hemen zerbitzua dana, hemen inbiar da momentu gogorroietan. Hori da gertatzen zaiguna, gure sukaldea dauka bi biderbi edo horrela, oso txikia da, hauek magia egiten dute. Bai, benetan, kristongo meritu daukate. Beraiek, nire ideiekin, ideia pilo badaukat, ez dakit pilo, baina, bai, nahikotxo. Janariakin hori daukat arazorik niri buruatzen zaizkit gauza pilo. Baina, kero sukaldara eraman behar eta egin behar. Eta hauek daudenean, hori, gu ez gara jatetxe bat, orduan jende gehiagen daukagun momentua igual dira, ez dakit, 30 pertsona batera. Horrelako sukalde batetan hor egiten dutena egitea, kristona da. Irabazten duten euro guztiak merezi dituzte. Bai, ez da, hala da. Zeingo genuen gu talde gabe, Taldia ze garrantzitsua dan. Beti azkenien izena batzuk eramaten deu, o batzuk leotro, baina hemen talde lana da garrantzitsuena bizitza hontan. Ni kokotraino hau entzutea, hau dira nire langileak, hori dira lankidea dira. Gure taldia da, ez da? Nire txako bai. Nire tokatzen zait eramatea, baina guztiok lan egin behar dugu. Eta zuzukaldian, esaltzea saltzen, Gutxi. Ni barran, sukaldea sartzenaz, sukaldariarekin ideiak plasmatzeko edo aurrera mateko, eta, bueno... I+D, esatean nahi, I+D, no? Hori da. Saber honekin I+D egiten dut. Neire esate, zuri esaten urkoada, honi esate, beste Joseba da bat. Etortzen eta meitu guain imedeu profitero honekin hamen untatu tamen... Joseba da, beste Joseba da bat. Nire berdin, ya está metiéndose este. Hala izatea. Baina, bueno, lagutxa behar dutenen bai, sartzenaz, eta alduena egin. Horria, nola esaten da, peon modun, sartzenaz, horria enaz ja nagusia. Ardura naiz, ja esaten, zer egin behar dut. Eta horrela eraman zerbitzua. Bikain. Bueno, bago, txirrik itxarraka, ez da? Bai, guztu baietz.